Noiz bukatzen da epoka hori, Forjaseko huelgan, Zorrotzan gertatu zen, Forjas da Breita, zan fabrika handia izarren ondoan, estazioan ondoan zegoen fabrika, eta horrek, jakaro, Forjas apurri jaiz, esan momentu Forja berantzak joazena, kompetentzia en Polonia, eta orduen apurre kiebra, krisisa eta zera, eta obreroek kobratzen zebizien igual, hilebi barru, azkenin gertatu zen, zei hilebete edo ordein jokarre, eta ideari bez ordaintzeko. Eta orduen jentia berotu zen egun baten, eta se akabo, etorzen kamioi bat sakatatzeko, eta esantzien, de aquí no sale un tornillo hasta que nos paguen lo que nos deben. Sarato se viene campo convergía, eta esan se viene, y no sale ni el director ni Dios de aquí, todos aquí, con secuestro de la dirección. Entonces esa movida oso gorra, igual egun ziren, hilebete, herria eurin du, beti estazioan eurin plaza dutan, beti jenti beren hogerak gauaz bai, egin duen guardia, laguntzeko euren. Eta hori zezan, huelga oso gogorra. Nik idatzita daukat hor, Forjaseko, medianotzen Forjas. Presentatu zen nien amengo kapitaina beste enguale zurik nido. Ateatzeko direktoria eta gerenti eta askatzeko. Eta obrero frente inotzien dezeu ziren. Da gero, egon ziren huelga general lokal bi, segiduen, da hortik lortu zeudien euren. Baina izan gogorra, eta, bueno, baina zan, atzo jubilatuen serien Andrabatek esan zuen, la huelga general por los de Vitoria nos forjó, egiz esan, forjó a mucha gente, alimentó la conciencia de los obreros de la dignidad. Dorden, Forjasko huelgan ingeruen batu zen, jente asko. Gero gainera, Forjasen famili asko zeukaten familiaren bat. Horrela zen, Forjaseko. Hanbe parte hartu, hanbe historiak gogorrak, eta baina iztua dagoz, hau idazten dut.